egia esan lehen urten etzian festa erresak izan, baina bueno, aurten gomintzat, badeu txupinazoa, gaina bi talde elkarte oso potente botako be, batetik Lauburuko 25. urte hurrena du, eta kirol elkartek edo deportiba elkartek bai, 50. urte hurrena, orduan, bueno, aurtengo txupinazoak bai, izango bere momentua eta bere isla. Gaur adibidez, umeak izango dira protagonista, baina gainontzeko egunetan ere herritar ugari izango bilduko da hemen, denek izango dute beraien momentua, ez? Bai, 6 egun dira urten, lehen urten 5, urten bisiesto eta patata beste, 6 eguneko festak izango ja. Luzetxo agian, baina bueno, bai, denantzako momentuangoa, denantzako, laneako, festako, eta bueno, nik uste itxura hona aukela, egualdia de lagun izango dula emateu, zai nahi emateit noizbait lertuko dula, hainbeste bero hemen inguru honetan ez da izateu bukara bat, baina bueno, oaingoz, predikziok eta itxurazko dira, eta egualdi honakin, bueno, dena erraztea. Zuretzat, zein da momentu bereziena festetan? Bueno, netzako bai momentu hau, txupinazoko hau, eta bueno, lehenengo una politia izatea, gero kuadri eguna de, azkeneko eguna izate du Ibarran da, bai izateala ja ardura guztik eta alde batea utzi eta nire momentu edo disfrutatzeko momentua, eta bueno, tarten dauden ekintza ezberdinetan, bai izate gure lekua, eta bueno, orokorren, den eta gude guztua. Loaik enduko duten bo pixkat, eta... Eskutik heldu ginen, eskubek zutan zuten. Bueno, Jonander, aurten honetan zuek izango zarete, jaiei hasiera ematen protagonistak edo zuek izango zarete, zer suposatzen duzuentzat? Bueno, orain 50 urte hasi ginala, hasi ziala bere garaian elkarte hontan, eta aurten 50 urte, eta tokatzaigu txupinazo batatzen, ni lehendakari bezala tokatu zait. Aurten lehenengo aldiz lehendakari, eta beste lehendakari zar batzuekin batera, botako dugu txupinazoa, eta festai hasiera emango jo. Bueno, egia esan herrin bertakoa izan da ilusio pixkate emateu, eta bueno, gogo pixkate bai, eta festai giroa emateko. Zuen kasuan, egunez ala gauez bizi dira festak? Ego ja egunez, ja urteak aurra joaztek haueko ondo ez dautze deu, baina ja egunez beto da. Errexagoa, urrengo egunen ere esnatzeko eta ajea pasatzeko errexagoa egunez. Bere irukote, jezu ia presta dut hemen txupinazoa botatzeko. Zer suposatzen duzuentzat herriko festei hasiera ematea? Hanetzako bintzat postazun handia, zeba azkenen zu botatzea nire bintzat ilusio egiteit. Da hoi. Nola bizi dituzu zuen festak? Earki, txikitatik, beti bezala, festa, eta ondo. Ardura handia alda txupinazoa zuen botatzea? Bai, hala irutxe zaigu hoi. Eta ze pentsatu duzu egitea edo nola egingo duzu? Batek zu eman da beste biak heldu. Hemen eserita, zer egin behar duzu orain? Bazkaldu. Usten dugu hemen gazte asko dagoela bilduta, ze bazkari da bau? Kuadrilla txiki egunekoa. Eta gaurko gunean zer egiten duzu zuek? Kuadrillak, juntazitegea, eta bazkaldu itea eta gauza asko iteitea. Festa. Zer da, lagunekin egoteko guna? Bai, batez ere hoi. Adibidez zuek, zen bazarete kuadrillan ba? 10.
10 neska batera ez alda oso arriskutsua. Bueno, igual bai. Txintxoak zarete? Bai. Euskaldun Zer daude makarroiak? Onak. Eta gaurko ze asmo duzu, ez egin behar duzu? Ba, gero, txiribitukin jolasak eta gero apart festa. Bai. Gaurko eguna berezia da zuentzat? Bai. Zergatik? Ba, gure launakin ibiltze gehalako. Eta gaurko ze asmo duzu, zer egin behar duzu? Fiesta. Ikusten dugu hemen mutil kuadrilla handi bat zaudetela. Zenba zarete ba kuadrilla zuen? Ezagit. 14. Eta nola moldatzen zarete ba guztiak geratzeko eta? Ondo. Eta gaurko ze asmo duzu? Bazkaldu eta gero txiribituko joku doan jolastu. Gaur zuen eguna da, gazteon eguna. Nola ospatuko duzue? Pues, oain bazkaria eta gero gauzka txiribituko jolasak eta parkfesta. Zer iruditzen zaizue gaurko eguna? Osola, bai. Hola, lagunekin pasatzeko eta bikaina. Eta sukaldaria zer moduzkoak izan dira gaur? Osola. Gero makarroiak, oiaskakin eta osola. Ikusten dugu gazte asko zaudetela Ibarran, ez? Bai, pila. Hori ona izango da. Hombre, denak batean jolasteko eta. Insumizioa, soluzioa, insumizioa, soluzioa, insumizioa. Bueno, zein da zuen lana gaur? Tamborrakokin dantzaitea. Eta nolako izango da dantza? Ba, izango ja kale jirak, ingo deu salto taula, eta gero batzuk lekun pitxi taula. Eta adibidez makillak, hemen zabiltzate makillak txukundu nahian, zertarako dira? Ba, zubi mutiliteko, ba, zubikin kale jira bat. Eta erraza alda? Bueno, bai, bastante. Erraza da ala zuek azkarrak? Bueno, erritza da. Biak. Eta nolako hasiera eman diezue festei, nolakoak izan dira? Usonak. Egunez ala gau, ez? Biak. Eta nola eramaten da, gauean parranda egin eta goizean hemen dantzan aritzeri? Bueno, ba, azkenen guk hartu genuen konpromisio hau hemen ateatzeko, orduan beten behartzen. Zuek ez duzue, ez makillik, ez bastoirik, ez duzu dantza egin behar, zein da zuen lana? Kainoi amatea. Bai. Eta zer egin behar duzue kainoiarekin? Ba, plazaino eman. Eta asko pixatzen du? Ba, bueno, desente. Lan gogorra jarri aldizuete. Ba, ezen gorra. Eta urtero ateratzen altzarete hemen damorra da. Bai. Eta urtero kainoiarekin? Ez. Lehenengo urtea. Azaldu guzu, zein da zure gaurko lana? Ba, ume hauek zuzentzea eta ber. Erraza alda? Bueno. Normalean obedientak izaten dira, ala badago norre bere kontura joaten dena jotzen. Bai, asko. Eta horrelakoetan zer egin behar da? Ba, esan ondo juteko. Urtero ateratzen zara? Bai. Ja zenbat urte? Ez dakit, 4 o 5. Eta zer du berezia ba, gaurko danborra da honek? Ba, herrikoa dara eta nola urtean bat dan, ba... Beno, nola eramaten da danborra jotzerena? Ondo! Onak altzarete? Bai! Eta ensaiatu duzue? Bai! Asko! Eta orain nondik ibiliko zarete edo zer egin behar duzue?
Tamborra jo eta buelta bat eman hemen. Asko zarete, ez? Bai. Eta urtero ateratzen altzarete? Bai. Baina zergatik? Ondo pasatzeko. Eta nolako hasiera eman diezu Ibarrako festei? Ona. A ber, zer egin duzue? Atzo txupinazoa eta zezen zuzkon. Eta buru handitan. Makillak. Ja. Astear duzueia sokadantza, momentu honetan zuek izango zarete protagonistak, dantza zaila da, nola eramaten da dantza hau? Keba, ez da zaila, bastante erresa da eta erresingo deula ustet. Zenbatek hartuko duzu parte? Ez da gutxi gora bera, lehen urte baino gehiago, 12, 13, hola, etzeko zezer bai. Beste urtetan baino gehiago bai bintzat. Zuen kasuan, Eli, Alur dantza taldeak parte asko hartzen du hemen Ibarrako festetan, adibidez sokadantza hau tradizio bihurtu da? Berez tradizioa da, ez Ibarran bakarrik, nik uste dela gauz bat herri askotan berreskuratzen nahi dana eta berreskuratu dana. Hemen gertatzen dana da, dantzatalde badagoelako orain badirudi dantzataldeen lana dela. Eta azpimarratu nahi deu herrikoia dela, sokadantzan edozeinek parte hartzea dakala. Eta hori bultzatu nahi deu, herriti dator eta berriro herria eman nahi genduke. Beraz, aber jendea animatzen zaigun. Zer da funtsezkoa sokadantza bat egiteko garaian? Elkarlana eta dena batea dantza egitea eta gustoa eta ondo pasatzea. Usten dugu gehien bat emakumezkoa zaretela, zein da horren zergatia? Egia esan dantzataldeen gehiengo emakumea gehalako. Eta azkenen dantzataldek hartu dunez
lana egiteko, dantza egiteko lana edo ardura hori da horregatik emakume geha gehiengoa. Ikusten duzu aldaketa hori gertatuko ote den egunen batean? Espero du bai, ez? Ibarran urrengo urtean. Aurten egin nahi gendun, aurreskularia eta atzezkalia beti mutilak dia, eta aurten nahi gendun egin aldaketa, baina gaur aurten kasualidadez Aimar Odriozola beti gurekin ibiltzen dana, 10 hilabeteako dijoa, eta behai utzi digu berriro egiten, baina urrengo urtean aldaketa etorriko da, fijo. Eskutik kilometroak egin, herriaren begietan ospatzerik ikusi. Gose didenen izenean, Vatikanoa erortzen ikusi. Da zure eskutik debekaturiko egin, tiroka dabiltzan aurrak jolasetan ikusi. Preso didenen izenean, harresiak zutan ikusi. Udarako gau luzeak abestionen akordea. Da zuretzat Euskal Herriko gailurrak zutik haudenaren seinalea. Da zure eskutik beldurrik gabe bizi, aldaketa bat munduan hil aurretik ikusi. Herri zapalduen izenean buruak erortzen ikusi. Da zure eskutik bidean aurrera egin, negarrez bizi direnen irrifarrea ikusi. Zeruko dei grisen artean argizpi berriak ikusi. Da zuretzat udarako gau luzeak abestionen akordea. Da zuretzat Euskal Herriko gailurrak zutik gaudenaren seinalea. Ez utzi malkorik Espainietara iristen, irri hori lausotzen, zauririk zabaltzen.
zure eskutik, udarako gau luzeak, udarako gau luzeak, udarako